atzo, gaur eta beti Akelarre. Eta has gaitezen ekar ditzagun onera Akelarreko taldekideak Markos Juaristi. Akelarreko basua Markos bezala ezaguna. 35 urte errepidean. Xanet Arozena gitarra 9 urte egin zituen taldean. Juanpa Agirre 5 urte taldean Akelarreko azken abeslaria. Gurean dira Markos, Xanet eta Juanpa. Arratsaldeon. Iepa! Epa! Arratsaldeon, Opa, Akelarre! Arratsaldeon! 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 Zer gara? Ongi? Bueno, beste plaza bat, gaur, Beste ez? plaza bat. Gauzen plaza. Plaza izatozte? Bai, ez da. Bai. Oituta zaudete. Bueno, ez dakit ba, Bai. Beti bezala presakan orduan. Uste dugu. Ez dizu denbora asko ematen ere urduritzeko eta... Presaka ez dakit, Markos, 70ko hamarkada urrun gelditzen da, baina orduan hasi zen guztia. Bai. Bueno, berez, Akelarre sortu zutenak 78 inguru hortan hasi ziren. Baina gero ja berez Akelarre izenakin 72. Eta zu ere bai, orduan. Ez ni pixkat 2 urte beranda bazartu nintzen. 14 erdi, 15 hasi eran. Zuzara, esan dezagun Akelarreko veteranoa, ez da, Markos? Bai. Pentsatzen dugu, Markosek zerbait esaten duenean denok bai esango duzuela, ez da? Hori horrela izango da, ez da? Aldunetako bada baita. Baxua jotzen du, baina. Markos, hasierak nolakoak izan ziren, nola oroitzen dituzu? Denetik, recuerdo una bintzat gorde eta txarra gaztu, ez? Baina bai, hasiera gogorra. Zergatik, garai hortan, etzen euskaraz egiten klasetan, zori txarrez. Dantzaldiak eta, bueno, tarte bat egiten euskaraz, baina 4 ordutikan 3 erdi ziren halako ingles horretan eta espainolez da, espainol latino eta halakoak, ez? Orduan guk erabaki genuen dena euskaraz egitea, erronka zaixamarra izan zen gogorra. Dena euskeratu bertzen, etzeten niku kanta laburdu goteko, jendear etzeko noituta, jende asko, plazetan, etzen adoz, dena euskaraz egitea, dantzatzera guten ziren, bere garai urtako ritmoak, ez, modan zirenak, eta orduan, batian zu euskeraz, eta ez dakit, nola esan, edozer ritmo latino euskeraz abesten eta kontraste hundia zen. Jendeari agian hasieran gauza batzuk arraroak egingo zitzaizkion, baina ondoren Akelarrek bere izena hartu du. Zuretzat zer izan da Akelarre, Markos? Gauez egiten da lan bat, egunez oberatzen zarena, eta pixka gogorra. Erabat zure bikotekideak indarremanak eta mantentzeko nahiko gogorra. Orduan, ogibide bezala zaila da. Zaila hori dana pixka bat orekan eukitzea, ez? Eta, gu suerte izan dugu maila hortan, ez gara traketxak izan, baina gogorra izan da. Pentsatzen dut, gure bikotekidentzat askoz gogorra izan dela. Xanet eta Juanpa, Xanet zurekin hasita, zuentzat zer izan da Akelarre? Niretzako izan du da gaztetako ilusio bat. Umetako, bai. Karo, Akelarre... Jarraitzen zenituen. Karo, noski, guk jarraitzen genituen osabak eositako diskuak eta izaten zinez. Eta, karo, gabe ez aktuatzen zuten, orduan oihartzunen jotzen zuten, eta ez genuen aukera hundilikan hasieran ikusteko, bai genuen olako ilusio bat aletuko zela, ez, ikusteko aukera, eta gero taldean sartzia, gauza hundi bat. Amets bat betia, ados Markosekin badula gabeko iluntasun hori, minio egia da baitare pasillukin iten den lan bat dela. Ez da ohiko lan bat, eta orduan gogo honez, desordutan, minio oso gogo honez iten genuen lan bat zela, ez. Asko disfrutatu dugun lan bat. Juanpa, zuk ere disfrutatu zu Akelarrerekin, oroitzapen honak gordetzen dituzula argi dago, ze kamiseta ere ekarri duzu behintzat. Bai, hombre. Bai, oroitzapen oso onak. Eta azkenean, beste familiai paralelo moduko bat edo ere izan da niretzat bintzat Akelarre, ez? Ze goizez lanean egon behar ginen, batzuk bintzat edo gehienak nire garaian, hitz egiten dut.
Eta, karo, gero zuzenean, berriz montajeak egin, egoten zinen pertsona bakarrak, pues azkenean hauek ziren. Eta Markosekin bat nator ere, hori oso gogorra izan dela ere, batzutan ez. Baina beti geratzen zara oroitzapen goxoekin da, politxekin. Euskeraz abestea aipatu duzu Markosi, erronka bat, autu bat izan zela bere garaian, eta beste bat bertsioak euskeraz egitea, eta Akelarrek baditu bertsio oso ezagun batzuk. Ikus ezagun musika pixka bat, kasu honetan oso ezaguna Eagles taldearen Hotel California. Ota bide hilo batean, idea izetan, lore basatien usaina, inguru guzietan, argi arrado bat ikusten dut, ilunean, burua pisua dut eta, gelditu behar du lotan, hortxe zegoratarian, ani pentsaketan, hau paradisu edo infernu, izango leikera beretan. Eskargi bat eskuan birea erakutsi zautan, hauz batzuek ziotera kanponi, ere belarrieta, ongi etorri Hotel Californiara, donde xarbegarri, Markos, hau izan da Akelarrek euskal musikari egin dion ekarpenetako bat, bertsioie guztiak euskarara ekartzea, naiz eta batzuk hasieran arraro begiratu. Bai, ez dakit, gure aldetikan, ekarpena izan da eta nolabait, etzen denon gustokoa bertsioak eta egitea baino, jendeak eskatzen du. Orduan ez ginen ere, hau batez hartzen modako kanta baizi pixka bat moda pasatu arren, interesgarriak edo zerbait zutela, ez? Kanta honek bat zeukan, bere garaian, orduan, onartu genuen grabatzea eta dena, eta gero, kriston arrakasta izan zuen, eta ezin izan dugu gainetik kendu ez dakiz zenbat urtetan. Gaur ere hortxe. Kantu eta beste askoren buruan eta bihotzean daude diltzatuta. Xanet, lehen aipatu duzu, betetako amets bat, Akelarren abestea, Akelarrera iristea, zer egin zizuten, casting bat, edo nola izaten dori, nola sartzen zara Akelarren zu, nola gogoratzen duzu egun hori? Nik uste dut sarrera, bakoitzak bere sarrera du. Neria izan zen niordu neganen nenbilen, eta edukusteko asmoa agertu zunin, beak proposatu omen zuen nire izena, ala komentatu ziaten, eta bilera bat ingenun, ja elkar ezautzen genuen, ni Jesus Maikin jotzen nuen, ordu Lopetegiekin, Akelarren kantari bilia urte askuan, eta arekin jotzen nuen ez ja elkar ezautzen genuen, hainbat plazatan topo ingenun, eta zuzenian proposatu ziten ikenun. Kantuak ezagutzen zenituen? Bai, kanta asko bai. Jotzen ez nakizkien, Baina segituen ikasi zenuen, ez da? Ez pentsa, lan handia zen. Bai, ni beti konparatiba bat indut, eganen sartu nitzanin hilabete batin jotzen egin nitzan. Akelarren sartu nitzanin, 5 hilabete eta jotzea jo nitzanin oso urdu ninean. Oso exigentia zen. Bai, momentu hortan, 24 urtekin eta bai, jende asko eta gainea, gitarrista handi baten ordez, ez? Hemen hizketan ari garen bitartean mezu asko ari dira iristen, eta espero genuen, baina asko ari dira iristen, batzuk irakurriko ditut, bai? Haupa Akelarre beti bihotzean, 3 tatuaje dauzkat 2 besotan beti bihotzean, Aitor Leitzatik. Beste bate dio, arratsaldeon zenbat oroitzapenon Akelarre taldearekin, zenbat herritako jaietan egindako parranda, gora Akelarre, eta Akelarrerekin nire gazte arora salto egin dut bapatean, eta azkeneko dio, gure gaztaroan euskal identitate eta sentimendua parrandetan mantentzeko oso lagungarri izan zineten. Mil esker Akelarre, biba zuek. Tira, oraindik jarraitzailea dituzue, Juanpa? Eta hauek gutxi batzu dira, Ja, hori ematen du, bai. Azken bolada, ja ez dakitzen bat denbora pasatuko zen, azkeneko emanalditik, baina... 8tik, 2 urte. Urte pare bat, baina azkeneko kontzertu horietan ere, nik pertsonalki, eta uste dut Xabin izenean ere hitzein dezakedala, Xabi Zubeldia teklatu jolaren izenean. Azkeneko bolada hontan, benetan sentitu dugu, Akelarrez zer izan duzan bere garai potente haietan, ez? Seguri igual tokatu zitzaigun pixkat
azkeneko txanpa hori, eta hau izan duzan pasada bat, bukarako hau kriston jendeketa, berotasun hori, hileak tente erratu guztian. Horrein bezala. Horrein bezala. Eta jarraitzaileen artean, hemen daukagu bat, hemen eskubian, Xabier Sukia. Begira, Xabi, ze argazki topatu ditugun, ez dakite ikusten ausartzen zaren, batzu bai, begira, hortxe. Izan ere, Xabier Sukia, Akelarre taldeko bertsolari ofiziala ere bazen, ez da, Xanet, gutxi gora bera? Bai, dudik gabe. Edo zein zalantza genuen inola genuen ino, Xabier! Hori horrela izaten zen, ez da, hor, zuek kuadrilan ikusten gintu zuen, eta hor keinutxo batekin elkar ulertzen genuen, Markos, eta bajua azten zen hor. Bai, pixkat, bueno, ja, familikoa zen. Bai, gaina, 97an Oialumen grabatu genuen zuzeneko hartan baitare ez genuen zalantzik, eukizan. Zerbait berez egingo jo bertxukin, jake Xabierri jotzen den, eta deituta ez dakiz ezkoik esaten, eta torrin bertzen. Eta bai ezkoa. Zuri, nondi datorkizu, Xabier, ezaletasun hau? Esan ez dakit, baina garaikoa, guere herri festetan, hauek parean zeuden, aurretik ere izen eta sona hondiko taldea zen, eta guri parean egokitu zitzaigun Akelarre. Guk ezagutu genuen gure kasuan, Loperen amaiera eta Patrizen hasiera, eta gero Juan Parekin amaitu genuen, hortxe, denak eman da. Eta gainera gaur beraiekin abestuko duzu. Askotan egin duzun bezala. Gaurkoa beste plaza bat izango da. Nola zen, déjà vu, atza esak genuen, atzera begiratu bat. Juanpa, zure sarrera nolako izan zen? Oroitzen duzu zuk bai castinga pasatu zenuela, ez da? Bueno, bai, esan daiteke baietz, ez? Bueno, bai, casting moduko bat izan zen, bai. Eta baita ere, Xabi Zubeldiari esker. Ze etxe honetan nengoen orduan lanean, 2000 garren urtean uste dut, zantzala. Eta Xabik joan behar zuen froga egitera Akelarrekin, tekla jolea joan behar zelako, eta komentatu zidan, Juanpa, zegatik ez aiz etortzen, abeslaria ere bilatzen ere dituk, eta ezagitzer, eta pixkat, hola, bolero zen, venga, ba, tita, porque, karo, nik ere ezagutzen nuen Akelarre aurretik, nire zonaldean ez zan beste etortzen, nire garaian, baina oroitzen naiz behin Altsasun adibidez, flipatuta utzi ninduten, eta, vamos, segido joan nintzen lanera, lorik egin gabe, beraiek ikustegatik, en fin, bai. Eta hori casting moduko bat egin zidaten, da, sortea izan nun, da. Ikuskizunak harrituta utzi zintuen, ez da? Bai. Markos, gaueko lanari buruz eta aritu zara lehen hitz egiten, gauen lana egitea gogorra, iritsi zineten urtean 200 bat kontzertu eskaintzera, hori erritmoa handia da. Azken nahi beti jendeak esaten duenean, ez dakiz ze artistak daraman 60 urteko karrera, o 80, claro, hori esaten dut, nola lehizki hori ez, porque guretzat urte bat egitea zen, 100 piko emanaldi, 200 ere itxi ginen, 60 entzeio, eta gero diskoa grabatu. Horrek suposatzen zuen tentzio guzti hori zen aktibitatean egotea, ez? Eta batzu badira 5 konzertu urte osoan, da, beste urte betian 2 konzertu eta urren urtean batez, da, 40 urte darama. Gure garaian guk egiten genuen bezala lana ezin zen 40 urte egon. Porque tresneri guztia, ikuskizun aldetikan, tona asko ziren, mugitu bartzien, prestatu, jaso, azkeneako egiten zen... Zineten musikariak bakarrik. 6 ordu jo, muntatu, desmuntatu, ez da, lan asko. Teknikariak izan ditugu 80tikan onutz. Eta 2 ziren, eta 3, eta ez zuen ematen azkeneako. Lagundu egin bertzen. Lagundu egin bertzen, da hartuen eskua bota eta azkeneako bukatzezu lerreina. Baina hori kontestu hortan, ez? 140, 60 emanaldi, 80 entzaio, diskoa, jaso, neguan konpondu hartzen materiala, orduan karga hundia zen oso. Eta horrela, pixka bat, gaina nolabait Akelarri izan da ikuskizun zalea, ez? 80tikan hasi ginen dia teknikariakin eta argiakin ere nahi genuen pixka bat apaindu gure historia. Zergatik guk ez ginen joeten modako kantakin. Modako kanta batekin jute bat zinen plaza batera, etzen nukan argiri jarri beharrik ere. Dantzak hartzen duzu. Baina jute matzea zure produzio, zure ekoizpen propio batekin, jendea geratzen da horrela. Da orduan gehiago eman behar diozu. Ikuskizun aldetikan da gauz asko. Da horrek
egin zigun erosiazi, tresneri asko, eta mugitzeko Lan asko. lana. Kamioia eta eskuak behar. Oraintxe jarriko dugu zuen beste abesti bat, bai? Baina hori baino lehen, mezuak iristen ari dira, sutan dugu mugikorra, eta hemen badaude batzuk grazia egin diatenak, eta irakurri ingo ditut. Ze arratsalde politak izaten ditugun zuekin gora Akelarre, haupa Juanpa, Altsasotik, nire alaba Magali da zuen kantagatik. Hori gertatuko zen, bai baino gehiagotan. Beste batek dio, kontuz, arratsaldeon, hain nire mutilak beti izango zarie onenak, nire semea Xanet deitzen da. Hori ere bai. Haupa Akelarre, zuekin Euskal Herri guztia ezagutu genuen. Bueno, Juanpa eta Markos zuen izenak oraindik ez dira atera, baina izango ziren. Auskalo, bakarra Normal, nire Ez dute idatzi, ez dute idatzi, baina izango ziren. Eta badira gehiago, izenak, zuen taldean bertan ere, bai ez, bakarren batek kantuak ere badituzue, Alasne, eta... Bai, ezta? Bai. Neskan izenakin baitu, zei bat kanta edo, bai. Ari ginen gaueko bizitza hortaz, ze gogorra izan daiteken, eta baduzu zuek abesti bat, hain zuzen ere, gauero izenekoa, pixkatxo bat horri buruzkoa dena, ikus ezagun. Aritzen garo salai, ez dita gaudela edo, baizik musikaz lai, gure toinuak eskainiz, ibitzen gara non nahi, hemen gaituzue gaue, martxoso guztiz burrunak zero, gau oso batzalo dezakegu. Zer sentitzen da irudia hauek ikustean? Orain zuzeneko horik ez daukazue, Akelarrarekin behintzat. Emanaldi joi bereziki tristia izan zen. Zergatik? Bukaerako emanaldia izan zen. 2005ko Bialumen, ez da? urtarrileko berez guk aian bukatu genuen, urte egu berri honien, bukatu genuen, eta ua izan zen pixkat Akelarretik pasatako jende gehien txuna bildu genuen emanaldi bat, eta hauzen azkeneko aldiak gauero joko genuna, momentu hortan. Gero ondoren etorri dia beste batzuk, zorionez, baina hau izan zen Akelarre hemen bukatu zen. Eta orduan kontzertu hau bereziki, nahi momentu askotan asko unkitzen haun kontzertu bada. Gero seme alabakin ikustut eta ja pixkat normalizatu da. Eta zergatik hartzen da erabaki hori, Juanpa? Hemen bukatzen da, 2005, hona arte iritsi gara. Nik uste du pixkat jan nekatuta gaundela, ez? Fisikokit oso nekatuak, baina ja burutik nik uste dut ja lertzear geunden. Ni behintzat lertzear nengoen ja. Eta pixkat nik uste horregatik izan duzala ja. Eta pixkat tristura somatzen genuen plaza askotan ere, kriston lana hartu, lanetik irten, ara joan, montaje egin, 4-6 ordu jo eta erdi gutxik igual askotan plaza. Orduan ja, ez dakit, pixka tristetu ginen da bera etorri ginen nik uste du pixka bat, eta nik uste du nekatuta dela. Ba, ez genuen bukatu nahi, baina ez zuen besteik, esan dut azken ez zuen bizitzeko ematen, eta lana bizitzeko emateko ainakoa zen. Azkenin bizitza bat zihun hor baita, ez? Eta asko etxipen ez, nire utzi berra. Beste batik aurre hasiko ginen gaizki jotzen, hasiko ginen ja zabarkeian eroitzen. Eta Markosek ongi izan duen bezala, denak oso argi genuen, nola izan bertzun Akelarrek. Akelarrek izan bertzun euskeraz, izan bertzun kalidadia jotzen, izan bertzun kalidadia ikuskizunin. Eta hori ez zola izatezkeoz, ez zuen mezi. 2005ko urtarrilaren 21 izan zen hori, azken agurra naiz eta gero izan diren gehiago, baina horra amaitu zen Akelarra esan dezagun. Egun hortan jende asko pasazineten oholtzatik, abeslari asko, aro desberdinetakoak, ikus dezagun bideo polit bat. Mendia, larratean, harik izen da, loretxo bat, aurrean etxo bat, loretxoari begira.
Juanpa, burutik nekatuta eta eztarria ere, bai, ezta? Askotan, benetan esate dizut, ez dakit nola irauten genuen, edo irauten nuen abesten, hori, 6 ordu. 6 ordu, egia lorik egin gabe, lertuta, baina ez dakit, adrenalina izango zen, o nafarra naizela, o pixka dena, baina... Dena batera. Benetan, Hoi bada egi bat, Nigo guan dakat, bizartu nintzen garaian, Juanma, Patrizek, Markosek, asko nolapatxe banatua zon kantatzeko zehoi. Baina Juanpa eta Xabin garaian Juanpak piso hundi hartu zuen. Oso guan dakat batin, torrez derola bildua ez tarria, propoleo hartzen. Askotan. Eman alde jasi. Dena. Burua izango da hori. Bai, baina... Eta teknika, Bakizu egin behar du eta teknika. Nik Bakizu uste- atera behar duzula eta bai. egin behar duzula. Nik uste dut asko ikasi nuela ere dosifikatzen. eta kantatzen klase batzuk ere hartu nituen, da nire kabuz ere teknika pixkat ikasi, baina horrela nik uste dut ikasi nuela... Eskola. Bai. Uf. Bai. Uste dut, Maialen oso ondo ari dira pasatzen, mezu pila bat ari dira iristen. Barkatuko didazue, baina hitz egiten ari zineten bitartean irakurri dut mezu bat eta izugarrizko gerrazia egin dit. Dio, Akelarren kontzertu batean nire bikoteak antxe utzi ninduen. Juanpa oso polita zela esan nuelako. Eta gero dio, kriston parranda bota nuen, gero izango zen penak azteko edo. Gero dio, Euskal Hardcorearen erreferente, Van Halen eta alakoak etortzen dira gogora, beti Xaneten gitarrarekin flipatzen, hori ere bai. Goizeko 4:00 autobus linearekin lanean hasten naizenean, zuekin gogoratzen naiz, eta dio, goizero, jeiki orduko, lanera noa, inungo goa. Bueno, batzuk gauez eta beste batzuk egunez lanera, Markos, baina ikusten duzu, zu izan zara veteranoena, eta zu izan zara agian, bidea hortxe mantendu duenetako bat, ez da hasi eta bukatu. Hartzaia bizka bat. Eta elkartutako bikoteak ere, bai, hor batek esan du hor utzi zuela bere bikotekideak, baina zuekin elkartutakoak ere asko dira. Da, guz gehitu gutxi gure bikoteak gintzat, Ja, lo creo. Baina ez, oso beti gertatzen da, ez? Estrada gainean dagoen alako argiakin eta volumen horiekin, pixkat liluratzen du jendea eta iritzi ematen du eta beti, normalian gizonezkoak, hori kasu ez zigoi tontolapiko bada eta, oso naturala da, hori. Normala da. Baina egia da, estima izan duela, igual jende asko ez, baina dauzkagun jarraitzaileak asko estimatzen ditu eta fidela dira, eta orduan guk ere estimatzen genuen hori. Ez gai zen multzo hundikoak eta jende hotza baizik gutxi, baina onak. Aipatu dugu 2005ko amaiera hura, baina gero nolabait itzuli zineten. Nolabait 2017an hor biratxo bat egin zenuten, Bizkaian Fruizen Gatikan, Gipuzkoan Aian, Lapurdin Azparnen, ikus dezagun bira hori nolako izan zen. Goizero etxera itorzean multzo bihurtzen naiz amekapiren nagoetan gelan txuru talotelan gauza pera da zer piztu zoitua nire ikustea nire aurrean Golit baita nire Alicia izpilu azkaritu handiak txikiak erazeita gitar bai eratutan abil bat bi hiru lau izpiluen aurrean bat bi hiru lau izpiluen aurrean Eta abesti honek ere haze bidea egin duen, asko, hor publikoan zeuden asko oso ezagunak, asko ezagutu ditugu. Ze itzuli zineten, sekulako gogoarekin, ez da?
Hau bigarren itzulera izango litzake, 17koa. 17an, ez? Bestia 2009an ingenun. Utzitan nik 4 urte eta ingenun biratxo bat baitare. Baina zen azkeneko bi formazioak elkartu eta guk akelarre utzi genunetik oialumen ingenun azkeneko emanaldia eta egun hortan bertan konprometitu ginen urrengo urtean sarruteia ingo genula. Guendik zau gaudek. Etortzeko aiz, baina beti liatu abil. Egingo dugu. Baina egia beti urtero errepikatu dugula sarruteia. Eta orduan nahiko errexatera zen, ingo jau. Eta venga, animatu ginen eta betzian ingenun. 6 genuen sarruteia egiten eta berriro Iker mutu zen eta ingo jau. Eta 17an berriro, 17-18. Ia zinber genuen baitare diman emanaldi bat, nina azkenin Zomorrozik inonek kenduin digu, aukera. Horrek zer esan nahi du, agian berriz ikusi dezakegula Akelarre oholtza gainean? Momentuz bideotan. Momentuz bideotan. Horretziko dugu, No Juanpa? daki. Ez dakit, ni behintzat ez dakit. Dena da posible. Inok ez Dena da dakit. posible, Hor bat ezta? gauza bat gertatzen nahi dena eta da. Akelarrek utzi du bino berriro bueltatzen da tenez. Akelarrek utzi zuen 2005an. Gu tarteka azaltzen ga, ninjak bezala, iken dugolako zea bat, eta... Gustutzea, barrenak gustutzera, ezta? Hori da, hori da. Bueno, Akelarre holtza batean zuzenean jende asko ikusiko luke gustora berriz eta horietako bat zalantzari gabe, orain agurtuko duguna. Jose Manuel Gotzategi, arratsaldeon. Jo, loko. Yey! Iepa, loko. Tira, Jose Manuel, orain hemen ikusten dituzu Marcos, Xanet eta Juanpa, zer sentitzen duzu bereiek hemen zuzenean elkarrezketa batean ikusita? Oroizapena pila bat, Oio Ipurdiak, Markok, eta emozio asko. Jose Manuel, hemen aipatu dugu nola bikote bat apurtu zen Akelarreren kontzertu batean, zure kasuan alderantzizkoa gertatu zen, ezta? Bai. Nik Akelarreko kontzertu baten ezautugun joango emaztea, bai. San Estebaneko festetan, Usurbilen, gara gaietan. Eta geroztik zure ondorengoi ere transmititu diezu zuk Akelarre, Jose Manuel? Bai, pena bakarra, konzertota ez gala jun, baina, bueno, azpeitin jozuen guandala estikitzen bat dute eta junitzen zemel zarrenakin. Azpeitia, Akelarreko jartzia, nikia, uniforme osoakin. Jose Manuel, zenbat kontzertutan egon zara zu, badakizu? Estekak kontuik ez. Nik uste nazka eta dana ematen ditela azkenen. Jose Manuel, niri esan didate kontzertuetan bazela bapatean olako oihu bat, eta hori zinela zu, egia da hori? Bai, nahi dezu entzun? Bai. Bai? Hori zen, beraz, joaten zenean bagenekien hortzegoela, bera. Eta beste tradizio bat izate zen, Patriz abeslaria bizkarrean hartzea, Jose Manuel. Atorra bestiakin asko gustatzen zaian. Atorra bestia eta Patriz hartu bizkarrean da. Zaiaten nintzen, plaza osua pasatzen, baino nea. Ja, ean dara pizkatu bai, eta, bueno, indarrak kalimotxoen indarran eskan, bestik ez. Jose Manuel, eta horrik uste dugu zure furgoneta ere nolabait, bat baino gehiago, tuneatuta zeneukan edo daukazu, ezta? Bai, guandikan mantentzen, guan beste furgoneta txiki badakat, eta areire bi pegatina daskatak Akelarreko. Bueno, Jose Manuel, zer, berriz ikusiko ditugu zuzenean, ala zer diozu? Bueno, ni enduke pena honditik hartuko. Ni berriro horri izango nitzake nazka ematen, baina horki izango nitzake, ataldetikan. Jose Manuel, hemen ikusi dugu baita ere jendeak seme-alabei izena jarri izan diela, Xanet edo Magali edo zuketzen nuen horrelako ezer egingo, ezta? Ez, enun, bueno, izena bakizu, emazteak aukeratzen dut, eta, bueno, orduan errespeto pixetingatik. Baina, bueno, bi bertso polita egin zizkian, Xabierrek. Bi bertso politak, zemezarren entzako eta Akelarrentzako. Ondo. Bueno, Jose Manuel, eskerrik asko benetan, gure deiari erantzuteatik eta hortxe, atzo gaur eta beti Akelarre bihotzean, ondo segi? Oidek. Ekipo! Galoko!